ekitaldi honen barruan egiten dugun mikroiklub lehiaketaren sari banatu. Bai? Amets gallego dentzat. Beraz, hain izekura da, eta bere mikroiklubaren izeburua, ametsak. Beste aipamen merezi da, kasu honetan, Itxizu ikastolako saioa txarterina. Eta hirugarren aipamen berezia, Deustuko eskolako Sara Iriarte. Eta bere mikroiklubaren izenburua hiru hortza izan. Hauek zen dira aipamen berezia, eta amaia honetan saria eta irabazte izan dara, Arangoin ikastetxeko Arrate Santiago. Arratek idatzi duen mikroiklubaren izenburua, etxetxo baten, inork ez duen etxetxo baten atea egin. Bazen behin, etxetxo bat, inork ez duena irekitzen atea. Egun batean, etorri zen postalia eta txerri nahi zuen. Dindo, ez zen inor ateratzen. Orduan, gutun bat atearen ondoan utzi zuen. 5 minutu pasa eta gero, zapatagilea etorri zen, eta txerri nahi zuen. Dindo, ez zen inor ateratzen. Eta orduan, zapatak utzi zituen gutunaren gainean. Ordu bat pasa ondoren, hori zaintzailea hori batekin etorri zen. Txerri nahi zuen. Dindo, baina berriro, ez zen inor ateratzen. Eta badakizuen non utzi zuen horria, zapatei gainean utzi zuen. 15 minutu pasa eta gero, lore zaintzailea etorri zen lore sorta batekin. Txerri nahi zuen. Dindo, ez zuen inor katea irekitzen. Orduan, lore sortak utzi zituen horrearen gainean. 2 egun pasa eta gero, oraindik gutuna, zapatak, ogia eta lore sorta atearen ondoan zeuden. Eta neskatxo bat etorri zen. Neskatxo horrek gutuna hartu zuen. Ondoren zapatak jantzi, lore sorta eskuan hartu eta ogia jan zuen. Alatu zuen nondortu zen neskatxo hori, etxetxoaren jabea zen. Katalin hori zentzat, Deustuko ikastola. Bere mikroiklubia izan da, kontrolak zur. Eta TBH mailan irabaztea, San Ignacio Institutuko Iñaki Zubera. Iñakiren mikroiklubia da, zer naiz ni, izenburua duen. Zer naiz ni, galdera horize egonez egiten nire bizitza osoan. Eta ez dakitea bizituna naizen, edo ez. Ez dakitea planeta bat naizen, edo agian garbigailu bat. Ez dakitea katu bat naizen, edo zua. Ez dakit zer naizen, jakitoko asmoa du. Horretarako lurra deitzen den planeta batera egingo dut bidaia. Eta hango fenomeno eta bizidunen artean infiltratuko naiz. Sumendi batean nago, eta ez naiz gustora sentitzen. Erupzioan laba artean jartzen naiz, baina oso bero dago eta hortik urkitzen naiz. Bistakoa da ez naizela laba. Geroago izaki bizidun bat naizen ikusi nahi du, eta enbor batez eta ortoz osaturiko bizidun baten alboan jartzen naiz, berarekin harremanak izateko. Geroago, lotxatia dela zirutatzen dut eta nire lehenko hitz egitea erabakitzen dut. Izena galdetzen dio, egunon nahi duten duela esaten dio, ilargian bandera bat dagoela ogartarazen dio, baina ez dut ezer esaten. Azkenean izate bizidun baten teoria hori albo batera usten dut. Ondoren, kultura bat naizela pentsatzen dut, eta Pariseko eitzen dorrera noa frantziako kultura ezagutzen. Ez dut ezer sentitzen berarekin. Gero, Notre Dame katedralarekin saiatzen naiz, baina ezinezkoa da. Pentsatzen hasita ez du kulturarekin zerikusirik, eta honek guztiak bakarrik gauza bat izan daitekeela esaten dit. Eza.
Bai, esa, espazioko airea, existitzen den zein, esa. Ni esa naiz, baina zerrez izatea, errege bat izatea bezainuna da, benetan. Aipamen berezia hemen, Botikazarreko Galo Barkidearentzat. Bueno, amaia betako irabazlea, Garazi Tomas, Ibarrengolanda Instituzioa. Bueno, Garaziaren irudiña, bizimarka. Eta berak egotea. Errepideek bezala zeharkatzen zuten aeropedia. Bizitzaren kolpeek, lastanek, ilusioek, haserrealdiek eta maitasunek eraikitako bidezta sakon eta korapilatsuak ziren aitoraren. Amaren bezalkarekin hasi ziren agertzen. Urteak igaro eta agerrak sakon dogin zituen. Gazte esanik goseak eta beldurrak zaharkitze prozesua bizkortu zuten eta. Lehen maitasunak edifarearen marka utzu zuen. Lehen alabak kezkarena, begi alboetan irudikatuta. Baina jobak aldatu zituen aurpegi zaharraren espresio zuen. Aitonak bizitako guztia zingur maitagaretan bilakatuz. Ezerke zuen haren esperientziaz beteriko aurpegia barero. Eriotera arte iran zuten aitonaren zingur.